Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, hidrokarburo desaturatuei eta hidrokarburo aromatikoei buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Lehenengo, marraztuko ditugu molekula hauek eta gero egingo ditugu molekula batzuek ikusti eta izendatuko ditugu. Orduan, lehenengo hau daukagu 2,3-dimetil, orduan bigarren karbonoan eta hirugarren karbonoan metil bat dago, eta 2-butenoa. Hau esan behar da, eno atxizkea daukanez, lotura bikoitza izango dela. Orduan, atzeko dugu lehenengo, kate nagusia beste bideoan bezala. Orduan, but denez, 4 karbono dira. 1, 2, 3, eta 4. Orain, lotura bikoitza idatzi behar dugu. Bigarren karbonoan. Bigarren karbonoan, lotura bikoitza bat. 2, lotura bikoitza bat. Eta, orain, adarrak ipintzen ditugu. 2,3-dimetil. Orduan, bigarren karbonoan hemen metil bat. Eta hirugarrenean beste metil bat. Eta orain, hidrogenoak ipintzen ditugu molekula ja osatzeko. Hemen, lotura bat bakar bat daukanez, 3 hidrogeno geratzen dira. Hemen 4 lotura ditu, hau ere 4 lotura ditu, orduan ez ditu hidrogenoak eta azken hori 3 hidrogeno faltatzen dira. Orain daukagu propinoa. Propinoa lotura 3 bat dago. Zergatik ez du zenbakirik? Horrela, idazten badugu, propinoa 3 karbono dira. Orduan, 1, 2 eta 3. Hemen lotura 3 ipintzen badugu, izango da 1 propinoa. Baina, horrela idazten badugu molekula, ere izango zen 1 propinoa, zeren eta ametik hasiko ginen zenbatzen. Orduan, berdin da, nola ipintzen dugun, zeren eta lotura 3 baite lehenengo karbonoa izango da. Horregatik ez da ipintzen zenbakia. Orduan, molekula behi, hidrogenoak ipintzen ditugu, hemen 1, eta hemen 3, eta kasu honetan hemen 1, eta hemen 3. Eta horrela izango zen. Horrengoa hemen daukagu heptino bat. Orduan, lotura 3 bat daukala dakigu. Orduan, lehenengo, kate nagusia idazten dugu. Heptinoa denez, 7 karbono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eta orain, lotura 3 ipintzen dugu lehenengo, 3 karbonoan 1, 2, 3, orduan hemen lotura 3 da. Eta orain, adarrak ipintzen ditugu, 5garrenean etil bat, 1, 2, 3, 4, 5, hemen etil bat. Eta 6garren karbonoan metil bat. Eta orain, hidrogenoak ipintzen ditugu. Hemen 3, hemen 2, hemen ez, ezer, ze daukagu ja 4 lotura, hemen ezer ere, hemen 3 lotura dauzkanez 3, hemen 1 bakarrik, hemen 1 bakarrik ere, eta hemen 3. Eta azkenik daukagu metil bentzenoa. Bentzenoa, lehenengo idatzi behar duguna, bentzenoa da. Bentzenoa dakigu, 6 karbono dituen ziklo bat dela, lotura bikoitzak alternatu bat dituena. Orduan, lotura bikoitzak ipintzen ditugu, eta ez du zenbakirik ipintzen, zeren eta ez da garrantzitsua. Hemen ipintzen badugu adibidez metanoa, metila, hau izango da lehenengo karbonoa. Hemen ipintzen badugu metila, hau izango da lehenengo karbonoa, eta horrela ziklo osoan. Orduan, berdin da non ipintzen dugu metila, zeren eta bakarrik metil bat da, orduan hori izango da lehenengo karbonoa. Eta orain, hidrogenoak ipintzen ditugu, hemen 1, 1, eta horrela geratuko zen. Orain, molekula hauek izendatuko ditugu. Lehenengo, hau. Orduan, lehenengo, kate nagusia zein den ikusi behar dugu garretarako, zenbatzen ditugu, zenbat karbono, hau, 3 bat da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karbono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karbono. Karbono kopuru berdina denean, lotura bikoitza dauden daukoan katea, kate nagusia izango du arduan. Kate nagusia, hau izango da.
Non hasiko gara zenbatzen? Ba, zenbaki kombinazio txikiena ematen duena. Hemendik zenbatzen badugu dakagu lotura bikoitza. Lehenengo karbonoan, hirugarren karbonoan adarra, laugarren karbonoan lotura bikoitza, bosgarren karbonoan adarra, seigarren karbonoan lotura bikoitza, eta listo. Eta hemendik hasten bagara zenbatzen, geratuko da, bat, bi, hirugarren karbono, laugarrena ditu lotura bikoitza eta adarra, bosgarrena, seigarrena eta zazpigarrena. Orduan daukagu bat, hiru, lau, bost, sei, ala, hiru, lau, sei, zazpi. Orduan erabakitzen dugu, hau kenduko dut. Eta orain izendatzen dugu. Lehenengo, adarrak beti. Etil eta metil daukagunez, lehenengo beti, metil, oza, etil. Orduan geratzen da, hiru, etil, eta orain metila. Bost, metil, eta orain ipintzen ditugu non dauden lotura bikoitzak. Daukagu bat lehenengo karbonoan, beste bat laugarrenean, eta beste bat seigarrenean. Orduan, daukagu bat, koma, lau, koma, sei, zenbat karbono ditu? 8, orduan, okt. Aurrizkia ipintzen dugu. Eta, hiru, lotura bikoitzak daukanez, okta, tri, enoa izango da. Hiru lotura bikoitzak daukanez, trienoa izango da. Horrengoa, hau daukagu. Berriro ere, zenbatzen dugu kate nagusia zein den. Jakiteko, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi karbono, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Orduan, kate nagusia hau izango da. Kasu honetan, lotura hirukoitzak dauzkagu. Hemen bat, eta hemen beste bat. Orduan zenbatzeko, ikusten dugu zenbaki kombinazio txikiena. Hemendik hasten bagara daukagu lehenengo karbonoan, hirugarren karbonoan, laugarren karbonoan, bost eta seigarren karbonoan. Eta hemendik hasten bagara, bat, bi, hiru, laugarren karbonoan, bosgarren karbonoan, sei, zazpigarren karbonoan eta zortzigarren karbonoan. Orduan, zenbaki kombinazio txikiena, hau denez, hau erabiliko dugu izendatzeko. Orduan, lehenengo, beti, adarrak. Etil eta metil daukagunez, etil, lehenengo beti. Orduan, 6 etil, hiru metil, eta orain, lotura hirukoitzak. Daukagula. Lehenengo karbonoan eta laugarrenean. Orduan, bat, koma, lau, eta orain kate nagusia, bat, bi, hiru, lau, bost, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi karbono direla. Orduan, nona, eta bi lotura hirukoitzak direnez, di, ino. Kasu honetan, ziklo bat daukagu. Zenbat karbono ditu? Bat, bi, hemen hidrogenoak ez ditut ipini. Ziklo bat daukagu, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi karbono dituena. Orduan, ziklo oktano edo ziklo okteno izango da, zeren eta lotura bikoitzak ditu. Orduan, zenbatzeko norabidea, lehenengo, ipine behar dugu lehenengo karbona, beti lotura bikoitz baten daudenean. Orduan, hemen, lehenengo karbonoa bada, zenbatu aldugu arantza, ala, arantza. Zenbaki kombinazio txikiena horrela izango da, zeren eta hauek ez dute ezer, hau bi karbono hauek eta hemen daukate hirugarren karbonoa lotura bikoitza eta laugarrena ja adar bat. Hemen daukagu bigarren karbona ez daukala ezer eta hirugarrena adar bat dela. Orduan, arantza zenbatuko dugu. Orduan, lotura bikoitza bat daukagu lehenengo karbonoan, beste bat hirugarren karbonoan, gero daukagu adar bat laugarren karbonoan eta beste lotura bikoitza. Bosgarren karbonoan, adar bat, seigarren karbonoan. Orduan izendatzeko, lehenengo adarrak. Daukagu etil bat eta metil bat. Orduan, lehenengo beti, etila, alfabetikoki lehenengo dagoelako. Orduan, laugarren karbonoan, etil,
Orduan, orain, 6 metil. Eta orain, lotura bikoitzak noan dauden ipintzen dugu. 1, 3 eta 5. Orduan, 8 karbono direnez, ziklo okteno izango dela. Esan dugu, ziklo okta. Eta, 3 lotura bikoitzak dituenez, triena izango da. Azkenik daukagu hau, ikusten duzunez, 6 karbonoko ziklo hexeno bat da, eta lotura bikoitzak alternatuak ditu, orduan hori bentzenoa da. Orduan izendatzeko nahiko erraza da, bakarrik ikizu behar dituen adarrak, eta zenbaki kombinazioa txikiena eman behar diegu. Orduan izan alda, 1, 2, ala 1, 2, 3, 4, 5, 6. Orduan, logikoki izango da, 1 eta 2. Zein ipintzen dugu lehenengoa? Butil adarra daukana, zen eta alfabetikoki lehenengo doa. Orduan, hori jakin daia izendatzen dugu. Lehenengo karbonoan butil bat dago, 4 karbono ditulako, bigarren karbonoan metil bat, eta kate nagusia bentzenoa denez, bakarrik ipintzen dugu bentzenoa. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.